Ni Amaia Arruzanaz eta Gatikako liburutegian egiten dut behar. Gainera, udaliko euskara arloaz bere arduratzen naz. Lan nagusiak edo teknikoak uemak egiten dauz, baina besteak nik egiten dodaz. Ni euskararen arduradun modura egia esan euskaragaz nahiko kezkatuta nago. Eta pentsetan dut parte hartu behar dugula euskaren aldeko ekimen guztietan. Danak dira garrantzitsuak zen eta une honetan gure aukera bakarra erresistentzia da. Gainera, euskaraldiaren xedea benetako gakoa da gure hizkuntza salbetako. Hau da, erabilera bultzatzea. Askotan pentsetan dugu euskara jakiteaz nahiko dela, baina hori ez da inondik inora horrela. Zergatik, hizkuntzak bizirik dauz eta herrien islada dire. Orduan, eurek moldatu egin behar dira gure aldaketetara erabilgarriak izateko. Ez badugu erabiltzen, ez dira aldatuko, ez dira barristatuko eta azkenean ez dira baliagarriak izango. Pentsatu behar dugu, gure gizartea gaur egun zanarin doala aurrera. Egunera sortzen dira edo teknologia berriak, ala pentsamolde berriak, zerbitzuak, horrek guztiak berbak behar dabez. Eta gure hizkuntza ez badugu erabiltzen, azkenean koizo gelditzen da. Eta berba edo zenbait arloen gainean berbetan hasten bagara, konturatzen gara ez daukagula hiztegirik. Zenbat aldiz guk pentsetan dugu euskarak egula eta errealitatea da gure hizkuntza maila sano murritza dela. Eta gai askotaz ez daukagu nahiko hiztegirik berba egiteko. Izan bere, entzuten paretan basarie, konturatuko zarie, ia ez dela euskara hutsean berbaldirik entzuten. Denetan sartu behar dugu, erderakadak, hortik, nondik, batzutan izaten dire paragrafo osoak erderaz. Euskaraz ez dakigulako zelan erabiltzen diren. Horrek guztiak norabide bakarra darama eta da gure hizkuntzaren galera. Nik egia zan euskara zano egoera txarrean ikusten du, bai Gatikan, bai beste leku guztietan. Gaur egun ez da ia entzuten. Ez da ia entzuten, edo zen lekutara hor basoaz, nik egia da nagusien artean zerbait bai, baina gero eta gutxiago. Gero eta gutxiago direlako, baina eurek ere euren ohiturak aldatzen duazelako, eta gaur egun ez. Eta bai entzuten da batez nik bai entzutegu gurasoek umeen garako. Baina hortik kanpora, adibidez helduok eta gazteok ez dute sekula euskararik egite. Eta zergatik euskara hiltzen ari da? Erantzuna benetan erraza da. Bigarren hizkuntza bat dekogulako. Adituak esaten dabe, hizkuntzak desagertzeko 3 bide dauzela. Bat izaten da, hizlarien desagerpena. Hori gertatzen da komunitate txikietan. Beste bat izaten da garapena. Adibidez, erdara edo gaztelania latinetik dator. Latina sasoi batean banandu izan eta hizkuntza berria sortu ziren. Eta hirugarrena, eta batez ere gehien aldiz gertatzen da izaten da ordezkapena. Hasteko esan behar dut, herriazki bate bere historian ez dauela bere hizkuntza alde batera itzi euren borondatez. Ordezkapenean beti dauz hizkuntza bi aurrez aurre. Normalean, kanpotik etortzen da hizkuntza hori beste kultura baten eskutik eta kultura hori boteretsuagoa, indartsuagoa izaten da. Ordan, behin kokatuta dagoenean lurralde honetan, erabiltzen ditu, boterea erabiltzen du, giroa aldatzeko bere hizkuntzaren alde. Hori egiteko era asko dauz, hasteko hasi gaitezke batzuk sano bortitzak, adibidez, zigortzea hizkuntza bat erabiltzen da benak, edo debekatzea, edo behar bada indarra erabiltzea. Baina askotan, askotan beraiek erabiltzen dabezen neurriak asko leunagoa dira, baina era berean berdin funtzionatzen dabe. Hemen adibidez, zenbat aldiz esaten dugu, Gatikan hitz egiten dabe 30% edo euskaraz. Eta beste leku batzutan hori lekuaren arabera portzentai handiagoa edo txikiagoa izango da.
Baina ez deuskuna esaten da, erderaz, 100% hitz egiten dauela. Eta hori izan da botereak inposatutako zerbait. Guk hor ez dugu izan aukerarik erabakitzeko ezer. Orduan, hemen daukagu 100%, hemen daukagu 160. Eta gainera guztiak gauz nahaztuta. Zein hitz egingo da? Erdera. Eta hori ez da guk erabaki dugun zerbait, hori da botereak jarri digun baldintza bat. Izan bere, Europako hizkuntzak aztertzen badoguz, argi eta garbi ikusten da. Laguntza, boterearen laguntza daukatenek osasuntzu dauzela, danak. Behar bada, historian sano txarto pasatu ez bada, dana dauz osasuntzu eskualdetako hizkuntzak barriz, gehienak arriskuan dauz. Izan bere, nik, hau nire iritzia da, nik uste dut euskara gaur egun bizi dagoela estatutuari esker. Ez basagan izan estatutuagatik gaur iaia hilda egongo zan, baina ez da nahiko. Gu ez gara herri aske bat, eta horrek pisu handia dauka. Ez da askotan ez da bakarrik esatea erabilgarritasuna, beste kontu batzuk ere badauz hor. Bota egun, osano garrantzitsua da hizkuntzaderako prestigioa, edo kultura, eta bar, baina, prestigioa. Nortzuk daukate prestigioa? Boterea. Modak, nork ezartzen ditu? Goikoek. Kultura. Nork garatzen du? Nork erabakitzen du unibertsitateko hizkuntza? Botereak. Boterea da. Horregatik, gaur egun dekogun egoeragaz guri lotzen jakun bakarra erresistentzia da. Eta era berean horregatik izan garrantzitsua dira edozein ekimen, euskaren aldeko edozein ekimen. Egoerak buelta ematen dauen erarte. Euskarak arnazguneak behar dutxuz. Hau da, leku batzuk non bakarrik euskaraz egiten dan. Lekuak, arloak, izan laikek, tekez. Horrela, hizkuntzak eukiko dutxuz bere lekuak non barriztatuko dan €1. Naiz eta beste leku batzutan behar bada hizkuntza bi euki. Gainera, holan, imaginatu arlo batzuk bihurtzen doguzela bakarrik euskaldun. Bota ezagun osasuna. Horrek behartuko dauz erdaldunak euskara ikastera. Eta hori izango da gure era hizkuntza biak orekatzeko. Eta maila berdinean egoteko. Bestela, erderagaz leku guztietara bagoaz eta euskaragaz ez, euskara soberan dago. Eta hi egingo da. Eta nik proposetan dut euskara salbetako proposamen bat dekot. Proposamen ausarta da eta ulertzen dut gatza dela, baina ni benetan pentseta dut euskara salbetako gakoa dela. Eta hau da euskararen gune babestuak. Hau da, Euskal Herri mailan, adibidez, gune euskaldunak euskararen gune babestuak bihurtzea. Hori naturagaz egiten dugu, adibidez animaliekaz, eta horrek askotan salbetan dauz, edo bai animaliak eta landareak ere. Euskarak bardina behar dau. Euskararen gune babestuak. Niri historia asko guztetan jat, eta batezean txinako historia, eta ni konbentzituta nago, bihero edo itxi euskera izango dela Europako historia aurrea ezagutzeko gakoa. Egia esan ez dakigu nondi datorren euskara, ez da nostik ere ez, mundu guztiak uste du antzinakoa dala, ez dalako hizkuntza indoeuroparra, baina gaur egun teoria bat edo ideia bat dabil hortik eta ni bat nator horregaz, zeinek esaten dauen, euskera neolitokoekaz helduzala, zabalduzala Europatik eta helduzala Euskal Herrira arte orain dela 7.000 urte edo. Egia esan hori bere ez dakigu, badakigu beste teoria batzuk esaten da dela paleolitokoa dela, posible da. Baina, errealitate bat dago hor, eta da gure geneak lotuta dauzela Anatoliako nekazari hoiekaz. Esan behar da hemen Europako beste herri guztiak bere. Baina, eurek dagoeneko hizkuntza indoeuroparak egiten da berba.
eta hori berandutxoago heldu ziren hizkuntza horiek, orduan, ez dakigu neolitotarrak zeintzuk hizkuntzak erabiltzen ebezan. Badauz hortik beste batzuk Europakoak, antzinakoak, dagoeneko hilik dagoesena, baina egia da, Euskara posibilitate garrantzitsua dela. Eta posible da, eta horrela izan dez gero, horrek esan gure koleuke, sasoi batean Euskara Europa guztiete zabaldu zala. Eta nor daki zenbat aztarna itxi duzen hor, ez bakarrik toponimian baizik eta seguruenik ohituretan, mitoetan, erlijioetan. Benetan, pentsetan dut Euskarak guretzat izango dela zabaltzen den leiho bat eta argitasuna sartzen den tokira historia ezagutzeko. Eta ni, noski, hau izango naz.